Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Lizarratik Iratzeko monastegira joanen gara. Oraintxe bertan, Lizarrako hirian gaude. Hemen daukagu Hilobi sakratua edo Santo Sepulcro eliza. Eta Lizarra, alde batetik, Doneiako bidean dagoenez, baditugu hemen eliz pila bat. Eta gainera, ez hori bakarrik, baizik eta Julio Caro Barojak Nafarroko erromanikoaren hiriburua izendatu zuen. Lizarra, 11. mendean sortu zuten, halare, lehenagotik badirudi bazegoela herriska txiki bat, berez Lizarra izana zuena, gero 11. mendetik aintzin Estella sortu zuten, hortaz bere izena Lizarra Estella, eta hortik aintzin, bai 12. mendean eta baita 13. mendean ere, hiriak olako bultzada ekonomikoa izan zuen alde batetik, bai Doneiakoa hemendik pasatzen delakotz, baita ere, Nafarroko erregeak hiriari olako privilegioak edo olako babesa eman ziolakotz. Geroztik, baitugu erekin erromaniko pila bat, baita ere, hemen zegoen Nafarroko erregaren jauregia, gazteluak, batez ere Zalatanbor gaztelua, oraindik ere beren harresiak eta baita hiri zarraren harresiak ikus ditzakegu, eta famatua da Lizarra batez ere bere eraikin erromanikoak ezagunak dira. Hementxe adibidez daukagu Santo Sepulcro edo Hilobi sakratua, daukagu lako sarrera eder bat, non eta ikusten dugun alde batetik azken afaria, eta gero berriz daukagu hor bai Jesus gurutzean, eta gero baita ere olako epaiketa bat, non eta pertsonaionak badoazte ezkerraldera eta txarrak berriz eskuinaldera. Hor daukagu olako monstro baten burua, gizaki txarrak nolait ere irensten. Interesgarria da, nola Lizarran, Erdi Aroan, bazegoen baita judotarren auzo bat, eta kasu hontan baitugu bi judotar atearen tinpanoaren alboetan, nola baitere gaztigu bezala atean goitiko irudi guzti hauek kontzen.
Kasu honetan, naiz eta bertako eraikina gehienak erromanikoak izan, hemen ikusten dugu nola ateak dauka ez puntu erdiko arku bat, baizik eta ja dauka olako puntxa bat, berez hau ja 13. mendeko ate bat izanen zen, ja hemen ikusten dugu estilo gotikoa. Oraintxe bertan, Kartzelako zubian gaude. Hemen daukagu Ega ibaia, Lizarrako hiria zeharkatzen duena, eta zubi hau, naiz eta Erdi Arokoa dirudi, baina berez jatorrizko zubia bai 12. mendekoa zen, baina tamalez hiri honek hainbat uholde sufritu ditu, eta ja 19. mendean Erdi Aroko zubiak suntsitu zen, eta hemen daukagun zubi hau berriz 19. mendekoa da, 1876an eraikia. Hementxe daukagu Nafarroko erregen jauregia, jauregi erromanikoa, berez batzuk diote hemen daukagula Nafarroko eraikin erromaniko zibila bakarra, eta orduan hemen ikusten dugun eraikin hontan, ikusten dugu alde batetik bai sarreran puntu erdiko arku hauek, gero baita lehiotxoak, olako galeria bat osatzen dituztenak, eta jauregi erromanikoaren aintzinean baita daukagu eliza eder bat, Ruako San Pedro eliza, baita erromanikoa, naiz eta atean ere nabaritzen da nola arkuak ia ez dira puntu erdikoak, baizik eta ja nabaritzen da baita estilo gotikoa. Eliza ederra da, berez baita famatua da alboan daukan klaustroa, klaustro erromanikoa, baina tamalez, konkista garaian, Lizarrako gaztelua suntsitu zuten, goitien daukagu menditxo bat, menditxo horren kaskoan hortxe zegoen Zalatanbor gaztelua, eta gainera ja Felipe Bigarrenaren garaian gaztelua suntsitu zuten, gaztelua suntsitzean baita klaustroaren zatia, ia klaustroen erdia suntsitu zuten. Baita, gaur egun Lizarran aurkitzen ditugu museo ezberdinak. Jauregi erromanikoan, gaur egun, Gustavo Maeztu margolariaren artelanak ikusi ditzakegu, baita hemen inguruko lehenauko konbentu batean karlismoaren museoa daukagu, azken finean, karlismoak garrantzia handia izan zuen hemen Lizarran. Hirugarren karlistadan, Carlos hemen zaukan bere gortea, eta gainera baita karlismoa, alderdi karlistak, indar handia izan zuen 20. mendean ere. Azken finean, 1930an, hemen olako hitzarmen bat edo pakto bat egin zuten bai EAJak eta bai alderdi karlistak. Gero, 1998an errepikatu zuten bertako Euskal Herriko alderdi abertzaleak. Hemendik ere, ikus dezakegu menditxo hori
Ruako San Pedroren gibelean atzekaldean dagoen menditxo hori, hortxe zegoen Zalatanbor gaztelua. Gaztelu hau, baita gazteloren harresiak eta hiriaren harresiak oraindik ere aztarna batzuk ikus ditzakegu, eta gaztelua ja Felipe Bigarrenaren garaian lehertu zuten. Gaztelua lehertzean, Ruako San Pedroren klaustroa baita ia klaustro erdia suntsitu zuten. Ruako San Pedroren klaustroan gaude, klaustro ederra, tamalez bakarrik erdia ikus dezakegu, hau da, lehen aipatu dudan bezala, hor mendian zegoen gaztelua, Zalatanbor gaztelua lehertu zutenean, klaustro erdia ere suntsitu zuten, eta hemen daukagun klaustro hau da nolabait ere altxorre erromaniko eder bat, non eta ikusten ditugun gainera pilareak, baita ikusten dugu kapitelak denak daude istorio ezberdinak kontatzen, kasu batzuetan baitugu evangelioren zati batzuk, historia batzuk, eta beste kasutan bezala, aipatu dudan bezala, kontutan izan behar dugu hemengo kapitelak, hemengo harriak, denak normalian kisuarekin estaltzen ziren eta kolore biziak zituzten. Kolore biziak, gorriak, xuriak, urdinak, horiak. Lehen aipatu bezala, oraintxe bertan Lizarraldean gaude. Lizarraldeak dauka klima aldetik eta baita landa eremuen aldetik eta leku berezia da. Jakin eta alde batetik klima atlantikoa edo atlantiar klima hemen bertan daukagula, hau da, bagoak, zetasuna, urbasa eta handiako mendiak, baina hemen berriz baita daukagu Mediterraneoko klima, hau da, zekaleak, olibondoak eta mahastiak. Eta orduan, hementxe bertan gaude, oraintxe aroa bodegetan edo ardandeian, eta hementxe daukagu Iñaki, Iñaki, enologoa, eta hemengo langile ezta, Aroako bodegan lan egiten duzu, eta hemen ikusten ditugu, hemen eta bertako mahastiak. Bai, garnatxa txuria da. Garnatxa xuria. Bai, hori da. Eta, orduan,
Lizarraldeak badauka nahiko harremana ardoarekin, ez da? Bai, beti Deierre Baiaran bazuen 2000 hektarea, baina kendu zuten jartzeko bereziki zerealak eta loko landareak. Esan duzu bezala, hemen mugan gaude, klima mediterraneo eta atlantikoa, urbasa dugu, eta nahiko berezia da, ze normalean jotzen du iparaizea, eta ekartzen du ezistasuna gutxi. Azkenean, geratzen da hor mendian, urbasan, eta horregatik ekartzen badakar hotza eta lehorra. Aizea, eta hori oso nada mazterako, ze onjoak ez dira handitzen. Orduan, nabaritzen da, hori dena nabaritzen da? Bai, asko. Ardoan eta nabaritzen da? Bai, ze hemen nahiko altua da, latitud nahiko iparren, beraz, garratza nahiko handia lortzen dugu. Alkoholekin nahiko handiare bai. Beraz, oreka nahiko ona ardoak egiteko. Eta ze mahastiak edo ze matxa motak dituzu hemen eta ze ardo motak egiten dituzu, Guk egiten dugu lan 5-6 baritate desberdinek, garnatxa txuria eta beltza, eta gero Cabernet Merlot Tempranillo, baina gehienak erabiltzen duguna da garnatxa beltza. Hemen normalean bazeon garnatxa beltza nahiko txu. Aipatu duzu, nola, hemengo lur eremuetan eta horrela, lehenago, segurazkire bazegoen mahasti gehiago baziren, baina gero hasi dira sartzen zekaleak eta gero baita ere kusitugu baita ere kolza eta olako beste landare, esparragoa zentsuriek eta baita ere. Azkenean ezetasuna asko dago hemen behan, ura asko dago behan, eta horregatik adibidez usten dugu belarra, kentzeko pizkatura mahatxatik. Ze behar du estresa relatiboa. Ezin dugu eman ura nahi duena, baina horregatik kendu behar dugu pizkat, eta horrela lortzen dugu ardoak konplexeago, kolore gehiago, aroma gehiago. Orduan gaur egun, nahiz eta mahasti gutxiago egon, baita ere bereziagoak dira, ezta? Bai, eta gainera hemen egiten duguna ardoa, 3 peltegia daude, eta 2 ekologikoak dira. Gu ekologiak egiten dugu ardoa, baina esaten dizuna, oso garrantzitsua da iparraizeago. Oso importantea da, eta horregatik ez da zaila lortzea matxa ekologikoa hemen. Baita ere, nabari da, aldatu direla ardoa hartzeko ohiturak, ez? Lehen, bakotxak izanen zuen izan zituen bere mahastiak, bere etxeko ardoa, eta orain berriz ja ardoak bereziagoak dira, eta gainera baita ere, hemengo ardoak ere kanpora eramaten dira, ezta? Azkenean pentsa badugula bideak egiteko ardoak desberdinak, ze nahiko moderna da, ze upeltegia, eta gainera ikasketak, ikasi nuen enologia, eta lehen jendea egiten zuen bere ardoa etxean, hemen egiten zen bere ardoa etxean, eta egiten zuten aldu zen moduan, ez? Azken finek, enologoak alde batetik berreskuratzen dituzte lehenauko ohitura guzti hauek, baina bezaldetik baita ere, noski behar da gusto berezia, ez? Baina baita ere, iaia kimikoa zarete baita ere, ez? Hola, horren jakintzak eta... Nik uste badaude kimikoak eta badaude ez direla hainbeste. Esan nahi dut, beti egon behar zara ikusten nola duzun matxa, jakiteko zer egin alduzun, erabiltzen produktu gutxi gainera, ekologiak egiten ardoak ekologikoak, ezin duzu produktu asko erabili. Horregatik gure ardoak urtero aldatzen dira.
batzutan edaten dituzu ardoak, eta esaten duzu 2014 eta 2015 berdinak dira. Pues, hori ez da normala, ze urtero klima aldatzen da. Klima aldatzen da, ez gauz bera urte bateko produzioa eta gero ja urrengo urtekoa. Hori da. Eta gero orduan, hemen egiten zuzen ardoak denetarik ez da, bai gorria, xuria, beltza... Gozoa... Gozoa baita ere. Garnatza txuriarekin egiten dugu ardo gozoa. Eta, batzutan, naiz eta batzuk nahiko ardozaleak izan, baita ere, beti baitugulako, beti naski zuraskire egin dizute kasu gehienetan galdera berberak, ez? Ardo gorria, klaretea, zer berdintasuna dago... Egia esan da, bai. Azkenean, hemen Nafarroan ezin da egin klaretea, egiten da gorria. Klaretea da nasketa txuria eta beltzarekin, eta gorria tortzen da bakarrik ardo matxa beltzatik. Ezin duzu erabili matxa txuria gorria egiteko, ardo gorria egiteko. Baita ere, batzuk uste dugu, hoxe ez, ardo xuria mahatsa xuriarekin egiten dela eta ardo beltza berriz mahatsa beltzarekin. Bai, hori da. Egin alda ardo xuria mahatsa beltzarekin, hori esaten da blab denua. Hemen oso zaila da, ze normalean lortzen dugu kolore asko azalan, horregatik egiteko hori prensatu behar duzu berehala, eta ez atera kolorea ateratzen dena azalatik. Baina hemen oso zaila da egitea hori, hartu behar duzu oso hotza, eta hori normalean egiten da Ipar Europan, olako ardoak. Baita ere, ikusten dugu, bodega edo ardandegia, eraikin neko modernoa, ez? Arras beretsi baita ere. Bai, egin zuten 2010ean, azken upeltegia da Nafarroan egina, eta bai, horrela egin zuten. Jon gaitezke? Bai, noski. Bale, guaz ordan ardandegia ikustera. Bale, ondo. Horintxe bertan, hemen gaude kupelategien, ezta? Hemen baditugu hemen kupela pile bat. Eta kupelak ze motak erabiltzen dituzue edo ze materialak? Bueno, aditza. Eta batzutan etortzen da, erosten dugu Amerikako aritza, Nafarrako aritza baita badugu, Europako aritza normalean erabiltzen dugu. Baina, hori, nik uste polita da aldatzea, eta esatea desberdinak, zapore desberdinak emateko. Hora pixka bat, labur bilduta, ardoa egiteko prozesua? Hau da, mahatsa bilduta ondoren? Bai, laburra... Ez da laburra, ez? Bueno, hartzen duzu mahatsa oso garrantzitsua da jakitea noiz hartu behar duzu. Ez jakitea, baizik, zer egin nahi duzun ardoarekin, zein alduzu, hartzen duzu momentuan, aroa, hori da ez, momentua. Eta sartzen da upeltegian, egiten da prozesua bai ateratzeko kolorea, bai aroma, eta azkenean gure lana bereziki da dana ongi joatea, enologo lana, eta erabakitzen baduzu ja momentua da ardo hori lortzeko, ardo mota hori lortzeko, azten zara ja prensatzen ardo matxa, eta maitu da, fermentazioa maitzen da, eta normalan egiten da, fermentazioa bakarrik egiten da, bakarrik behiratu behar dugu. Fermentazioa gaur egun normalien egiten da olako tanke metalezkoak, ez da? Bai, normalean, badaude denetatik, egurrezkoa, hormigon, inoxidable, badaude denetatik. Baina normalean oso importantea da dana izatea garbi. Dena garbi. Eta
garbitzeko errazagoa da garbitzea olako metalezko tankeak. Eta gero ja kupelak. Kupelan sartu. Eta gero egurrezko kupelak. Eta gero hor, pixka bat baitare, ze desberdintasunak daude ez? Gaztea, kriantza, kosetxerua, reserva... Oia, sartzen baduzu egurrezko barrika batean, kupela batean, hori eman nahi duzulako egurrezko pizka zaporea, eta, bueno, pues, denbora araberan eta kupela araberan emango duzu, lortuko duzu gauza bat ala bestea. Eta hori da gure lana, ez? Jakitea nola nahi duzun ardoa produktua, eta jakitea noiz atera behar duzun, nola erabili behar duzun kupelak, bueno, hori da lana. Mametxe daukagu aroa, jauna, kriantza, horregatik, sartzen dugun ardoa kupelan, bai. Orduan, frogatuko dugu, ezta? Bai, noski. Ardoa egiten dugu Cabernet Merlot Tempranillorekin, eta hau da gure kriantza. Historikoki, zeintzuk izan dira Nafarroko... Garnatxa eta Tempranillo izan dira. Baina garnatxa kendu zen nahiko txo. Ze azkenean, garnatxak ematen badu produkzioan asko, galtzen du kolore asko, beti esaten da kolore gutxi duela. Baina ez da gira, eramaten baduzu eta lortzen badituzu 5.000 kilo hektaria gu bezala, kolore asko du eta oso da garnatxa. Orduan ziur ere, hau izanen zen Nafarroko erregeak edaten zuen ardua, ezta? Hemen Lizarranta. Bai. Erromanarrak ekarri zuten ona ardoa, gainera hemen bertan daude las musas de... Bai, Derellano, bai, hor kusten da, bai, ez. Lehenengo upeltegia eta azken upeltegia hemen gaude. Mentuz azken upeltegia da. Hau nola egiten da orain dastaketa egiteko? Lehenengo disfrutatu behar da. Hobe da, errotxena da zuzenean edan, eta... Lehenengo disfrutatu, baina, teknikoki egiten da dastaketa ez, begiratzen kolorea, begiratzen aromak, ea nolako aroma mota dituzu, eta gero edatea, eta edaten nola den ardoa, mikatza, arratza, zukre, pizkat usaimenata. Mugitzen da pizka normalean, garrantzitsuena da disfrutatzea ardoaz. Barras ongi, orduan hemen amaitzen dugu aurko saioa. Gaur Lizarrako hiria ezagutu dugu, baita ezagutu ditugu horko monumentuak, baita hemen inguruko landak, eta gu hemen gelditzen gara. Ezakik noiz hartio, baina hemen gelditzen gara. Mi esker zuri. Doneiako bidea jarraituz, ia Iratzeko monastegira iritsi gara, eta hemen inguruan, Iratzeko inguruan, ikusten ditugu mahastiak. Azken finean, Lizarra nahiko leku berezia da klima aldetik eta baita landa eremu aldetik. Alde batetik daukagu hemen inguruan bai Urbasako eta Handiako mendiak, hau da Atlantiar klima hezea, bagoak, basoak, oianak, eta gero berriz hemen Baiaran daukagu ja klima mediterraneoa eta mahastiak, olibondoak eta zekaleak. Iratzeko monastegiaren ondoan, Iratxe bodegak edo ardandegia dago, eta bertan gainera badaukate olako iturri berezi bat.
jakinta hemendik Doneiako bidea pasatzen dela eta bidetik hainbat erromesa pasatzen direla, aukera daukate ura dateko, baina ez ura bakarri baizik eta baita ardoa ere. Iturrian zer dago ardotxo gorria, biok edango degu nahi degun guztia. Eta hementxe bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Lizarrako hirian hasi gara, Lizarrako hainbat eliz eta hainbat leku ezagutu ditugu, eta orain hementxe Iratzeko monastegian gaude. Iratzeko monastegia Erdi Aroan sortu zen, baina gero mende ezberdinetan eraikin gehiago eta handitu zuten. Hemen adibidez ikusten duguna, hemen ikusten dugun sarrera, berez 18. mendeko sarrera da, jauregi baten antza daukana. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.